Desagertu induten ezin jakin nora. Arribatzen gira, bada 30 urte hemen gertatu zela eta geroztik beti gauza bera, beti galdera bera, nunda popo. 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 Moi, je suis reporter photographe pour le journal Sud-Ouest à l'agence de Bayonne. Depuis quelques années déjà, et au fait et au courant de tout ce qui se passe évidemment dans le coin, et particulièrement depuis la création, entre guillemets, du groupe Ipar eta Ak. Ipar Euskal Herria hiltzen ari zela salatuz, gazte batzuek Iparretarrak erakunde armatua sortu zuten 70ko hamarkadan. 1974ko urrian, Iparretarrak erakundeak Hildo izeneko agerkari bat zabaltu zuen gutun ontzietan. Gure gizartean dirua da nagusi. Hori da kapitalismoa, eta dirudunek dute emanatzen. Ipar Euskal Herri guzia dirudun edo burkes horien peko da. Horiek dute erran gure Euskal Herria turismoarentzat egina dela, eta geroztik lantegiak geroago eta gutxiago galditzen dira. Gazteak bortxatuak dira erretik joaitera bizitzeko. Gure kultura diruaren peko ezagia da, turisten jostailu bat, denbora pasatzeko baliatua. Usten ari diren gure etxeak eta gure lujak arrotzek eta lekuko aberatsek erosten dituzte bisosetan. Gure herria hiltzen ari da, eta hilen da. Zenbait urteren buruan ez da erretretadun eri eta arrotzik baizik izanen gure Euskal Herrian. Nagusiek diote gure mintzaira frantsesa dela, eta Euskara hizkuntza salbai bat dela. Horiek gaituzte hilen, ez bagara iratzartzen. Legearen aintzinean ez dugu deus erraiten ahal. Horiek berek dituzte poliziak eta legezko tresnak egiten. Gure eskubideak, gure askatasuna nahi baditugu eskuratu, ez dugu beste biderik borroka baizik. Hemendik goiti ez gara isilduko, ez geldituko, ez bakerik ukanen burges guziak eta horien lagundiren guziak Ipar Euskal Herritik kanpo ezarri arte. À partir de 80, tout s'accélère quand même avec l'attentat de l'hôpital, qu'on a toujours appelé l'attentat de l'hôpital, c'est-à-dire ces deux militants qui se font tuer en plaçant une bombe dans une voiture et la bombe explose avant que la personne ne s'en serve et ils sont tués. En suivant en 81, il y a ce qu'on a appelé la Nuit Bleue. Il y a eu 6 attentats, un peu de tout, des bâtiments officiels, 6 attentats, et on a appelé ça la Nuit Bleue. En 82, pour situer l'époque, il y avait eu une très grosse bagarre par rapport à la reconnaissance des Ikastola, grève de la faim, action d'ICA, et finalement un début de reconnaissance avec une convention. Il y avait un environnement qui était à la fois très dur et très riche. Après, la réponse évidemment de la police par rapport à ICA qui soutenait toutes les démarches populaires était très violente, des gardes à vue, une répression très forte. Et puis 83, ICA présente à la population un projet d'autonomie dans Hildo 8. Et Ritalde, dont nous faisions partie, reprend ce projet et veut le travailler et reprend tout à fait la revendication de l'autonomie comme première étape, autonomia lehen urratsa askatasunaren bidean. Donc ça c'est très important. On était des déçus de 81 aussi. En 81, même si on ne se faisait pas trop d'illusions, on avait quand même eu l'espoir d'un changement. Puis on se rendait compte qu'au niveau institutionnel, au niveau des promesses, même le département, on n'y aurait pas droit si on ne se battait pas. Donc il y a eu aussi une action d'ICA qui a marqué par rapport à la Villa Bakea. 1983ko martxoaren 26etik 27ko gauean, Pirinio Atlantiboetako Kontseilu Nagusiaren Baionako egoitzaren kontra egin zuen atentatua. Etxe handiak ez zuen kalte handirik ukan kanpotik, baina barnea suntsituaz izan zen. 1983ko uda zinez beroa izan zen.
Agorilaren lehenean, astelenarekin, egun argiz, turistentzat alokatzen zuten etxe bati su eman zioten. Erreakzio politikoak ugariak izan ziren. Jean-Pierre Destrat diputatuak bilera bat ukan zuen paisen, frantsesi seguritaterako estatu idazkariarekin. Polizia neurri handiagoak iragarri zituen. Presioa handitzen ari zen. Ikak uda hastapenetik turismo egituren kontrako ekintza franko baitzuen eginik. Eta Agorileko lehen hastean beste 3 ekintza egin zituen zuzenean turisten aurka. Helburua txoke bat eragitea zen, gure kanpainari beste neurri bat emaiteko. Donc là aussi, pression forte, puis arrive le 7 août 83. Josi josan bezala, ustel itxasora, gure esperantza duk lagunen ondora, haiekin batek hartzen. Agorriaren 7 zen, igande arratsalde bat. Iparraldeko gazte gehienak Baianako bestetan ziren, azken eguna zuten. Eta aldiz gu ikako komando bat, landesetarat joan ginen gordetzerat. Eta igande arratsalde astapen hortan eta ikusentitua ginoen jadanik gauzak pixkat mintzen hasia zirela inguru hortan. Eta hobe ginuela hortik alde egitea. Beraz, erabaki ginuen igande arratsaldean, gure puskak hartu, bildu eta alde egitea Leoneko kanpinatik. Kanpineko bulegura turbiltzen hasi ginen, hor fresak pagatu, eta fresak pagatzen ari ginelarik eta sentitu ginuen zer bazera bitxia. Eta hor ikusi ginuen jandarmaren otoa ziztuan gure ganateldu eta induen bobo. Hor, ez dugu hastirik, alde egin behar dugu eta guazen, Zakurren poliziaren otoa gure giberetik tarapataka, zirena guzia kanpoan eta beraz, momentu batean, kanpineko bitixka batean, blokatua tokatu ginen. Eta hor hasi zen dramaren hastapena. Hortik sartzen ginen, arbolen artean blokatua izan ginen. Eta hor, beraz, gure otoa, jandarmen otoa hemen, giberantz. Eta hor, buruz-buru egon ginen zera. Demora iraunduen, elkar begirada horrek, guretzat hor zigirenentzat luzia, noski. Baina denbora, errealitateko denboran biziki motza izan zen, segur. Popo pixkat hor gibelian zen, katkelaren gure otoaren gibelian. Eta tiroak partitu dirarik eta momentu batean begiratu dut ikusteko nor nuen ondoan eroro berriz, eta popo ikusi dut, ies egiten, kurrika, oianari buruz joaten zen. Erran behar da tiroketa hori jandarmak hasi dutela. Militanteak nombrean gehiago ziren, bi jandarme ziren bakirik. Eta hori erana izan zaieten jandarmeri, zue baino gehiago gira, pausa armak eta utzi joate. Eta beldurtu dira jandarmak. Enerbatu eta panikatu dute, pentsatzen dut. Eta hiek dute tiratu. Tiroketa hasi aintzin, popo joan zen. Popo joan zen eta geroztik berririk ez. Eta 30 urte pastu dira eta hortan gira ono. Gure esperantza duk lagunen ondora, haiekin batek hartzen baitaukuko gora. Frantzia demokrata, Frantzia handia. Jean-Louis Lageren izena segidan zabaldu zen, autoa haren izenean zegoelako eta haren paperak aurkitu zituztelako.
Moi, je suis là-bas pour la reconstitution. La veille, en arrivant, il y a déjà un peu de police partout. Il y a la PJ qui est là aussi, parce que c'est donc une affaire de terrorisme. La PJ est là aussi. Il y a des hommes armés, comme on peut voir sur les photos, et qui essaient de rentrer dans ce bois qui jouxte le camping où, paraît-il, d'après les témoins, un des jeunes qui était avec la voiture, la 4L, donc on sait déjà là qu'ils étaient 4, et un n'est pas parti avec eux parce qu'il s'est échappé, lui, au cours de la fusillade. Alors moi, ce que j'ai entendu dire par les premiers, par les témoins, ceux qui parlaient français, c'est qu'il y avait eu une fusillade et que là, il y avait quelqu'un, un des 4, qui s'était échappé vers la forêt. Popolar kulturgintzan hainitz murgildua zen. Siristi-miristi antzerki taldean antzezle gaitza zen. Umore handiko mutikoa zen, ernea eta kinka zailetatik ateratzeko trebezia ikaragarria zuena. Euskal Herri barnealdeko kulturan ahas sartua zen, baina aldi berean rock'n'roll zen, dio Gabi Mueskak. Eskualdun bat zen, baina arrunt eskualduna, eran nahi dut bere bizi arruntean, ari zela eskuaraz eta gure kulturaz betea zela. Kostaldean, barnealdean bezain goxoan zen. Jende gisa eta artistikoki biziki trebea zen. Lagun on bat, pesta maite zuena, baina egiazko artista. Antzerkia egiten zuen, dantzari handi bat zen, eta bere inguruan ziren jende guziak erraiten zuten eta erraiten dute ono, mutiko hori bazuela arrunt zerbait berezia eskoldun bezala. Clandestinitate garaian egun batez Euskal Herritik kanpo ginen, frantses erretretadun zahar andana baten ondoan ginen. 10 minutuz aurkitu zuen denak irri eginarazteko bidea, imitazioak eginez. Bistanda gure arteko militante bat zela, asumitzen zuela bistanda argiki ikako militantea izaitea. Gauzen entzinarazteko, borroka molde legalak ez zirela aski ohartzeak hurbildu gintuen bat bestearen gana. Ezen pistolero bat, ezen gerlari bat, ezen bortitza. Eta nahi nuke ere erran gauza bat, guretzat argi da hil dela, eta xorki erraila izan dela. Nahi nuke azpimarratu biziki maite zuela bere ama. Eta guretzat argi dela sekulan ez zuela utziko bere ama berririk eman gabe. Hori erraiten dut eta ene bihotzetik ateratzen da, behar ba enetzat hori da argumentu handiena, jakinez nola zen Popo, sekulan ez zuela utziko bere ama hainbeste urtez sufritzen jakin gabe ze gertatu zen bere semearekin. Eta jakinez, nola inguratua izan den gero Leoneko, Kanpina eta Zakurrak eta nola minaketa hasi duten gau bertan, eta hori argi da hor zerbait gertatu zela eta etzela zuzena. Popo errusitu bat zuen Euskal Herriat sartzen edo trampa hortatik ateratzen errusitu bat zuen, gurekin harremenetan sartuko zen. Edo bedere familiarekin edo lagunekin. Eta hori zen gertatzen. Eta beraz guk hasi gira gure galdera pausatzen, nun da Popo eta zer egin dute Poporekin. Tous les États qui ont eu affaire à des mouvements révolutionnaires se sont permis de faire disparaître les militants. Les disparitions au Pays Basque de militants rappellent aux gens qui connaissent cette partie de l'histoire, rappellent des dispositifs bien connus de contre-insurrection. Le programme de répression et de contre-insurrection qui a été appliqué au peuple basque et au mouvement indépendantiste et au mouvement révolutionnaire basque est comparable aux plans de contre-insurrection qui ont été mis en place en Algérie, mais aussi dans la plupart des grands pays impérialistes, là où les États sont partis à la poursuite d'ennemis intérieurs qu'ils avaient plus ou moins fabriqués, ou en tout cas des États ont entrepris d'écraser leur peuple, d'écraser toute forme de mouvement d'émancipation à l'intérieur de leur territoire.
Faire de l'action psychologique, de la guerre psychologique, interner les militants, mais aussi de plus en plus de plus en plus grande partie de la population, faire disparaître les gens, les torturer, pour obtenir des aveux, mais aussi pour détruire toute forme de vie sociale dans la population colonisée. Et voilà, toute une série de dispositifs de terreur d'État qui étaient appliqués contre des civils, des militants, dans le but d'écraser un mouvement révolutionnaire, un mouvement social d'émancipation. Uste dut guretzat safraria edo azken kolpea izan dela 1984ko martxoaren lehena. Iparetarako 2 militante, bat Sasitarra Gabi Mueska eta bestea legala, Didier Lafitte. Bazuten itzordu bat arma saltzaile batekin. Itzordua eman zioten arma saltzaile horrek Baionako gainean lezarren, erraten den leku hortan, eta hor bazuten, eta trampa batean erori dira, zakurrak hor ziren horien zain, bestea arma saltzaile azken saratari bat zen. Autoan ginen, Didierek gidatzen zuen. Txur gidoa zen. Autoak eta motoak gutarik 60 metrotan ziren. Helikopteroak baziren. Dena bazegoen gure atxilotzeko. Gizon bat ikusi nuen tiro egiteko prest, gizonen goratasunean. Bala, Didieren biriketan sartu zen. Gizonak gurpiletara tiro egin balu. Gabi Mueskak horregatik uste du Didier Lafitte ez zutela nahi gabe hil, baizik eta hiltzeko borondatearekin. Eta hor gertatu dena, biziki gogorra izan da guretzat ere berriz, zer eta hor Didier Lafitte poliziak tiroz garbitu du Bizkarian. Eta guk hori jakin dugularik eta entzun dugularik segidan ze gertatu zen Baionan, egin dugu, hor, argi da, zerbait erran behar dugu eta publikoki ginen dugu, Didier Lafitte ez dela lehena. Eta beraz hor, erabaki ginuen ageri bat plazaratzea, komunikatua, alde batez saratuz Didieren hilketa, erranez Didier Lafitte ikako militantea zela, eta baita ere, erranez, Didier Lafitte ez zela lehen militantea poliziak hiltzen edo desagertarazten zuena. Arrantzale maitagarri, gogo handia dire irri, libertate zainegarri, hautatu gure aberri. Arrantzale maitagarri, gogo handia dire irri. Itzalguneak hauzian. Ez dute inoiz lortu frogatzea popular poliziak edo jendarmeek hil eta haren gorpua desagerrarazi zutela. Tiroketa haren hauzia 17 urte geroago baizik ez zuten egin. Koitie Etxebest, Philippe Bidar eta Gabi Mueska epaitu zituzten Parisen. Jean-Louis Larrere epaituen zerrendan ezarria zuten, baina han ez izanez ez zuten epaitu. Guk argunt provokazio bezala hartu ginuen dei hori, argi zen denentzat, ez dela hor izanen eta guretzat zen dudarik ez dela bizi ere. Horretarazi behar da, denbora guti lehenago, frantses estadua, 2 aldiz kondenatua izan zela. Zer eta sobera denbora, eta hori Europaren auzitegia intzinean, zen bate normala jentzat, ikustea hainbeste denbora pasutu zela, juiatu izan gabe. Hor ziren aktore guziak, Leoneko aferako aktore guziak, ez bakarrik guk, biztanda, baina ere jandarmak, poliziak, lekukoak eta abar, zahartu zirela. Ile xuri anitz bat ziren, eta hor gomitatuak zirenak ere, lekuko bezala, batzuk hil ziren. Hil normala biztanda, eta hori erraiteko ez zela bate hauzi normal bat, hainbeste denbora utziz pasatzen biztanda, eta jende anitzek ziren untsa horroitzen gauzetaz edo nahasten ziren, eta idatzi zutenak lekukotasun bezala, eta hor zuzenean, erraiten zutenean, artean bazen kriston diferentzia. Frédéric Denis, jendarmeriako kolonel eta Leongo tiroket gertatu zenean, hauzian deklaratu zuen. Norbaitek, oinez ias egin zuelako, hipotesiari indarra kentzen ahalegindu zuen.
Ez naiz oroitzen ea oinezko ieslari bat bazelako ondorioaren ateratzeko elementurik banuen. Eta biztanda gure lana izan da, militante bezala, Filipe, Tiotie eta ene lana zen galdegitea nuntzen popo. Nahi ginuela jakin hauzi hortan zer gertatu zen poporekin. Eta biztanda ez dugula arraposturik ukan, bainan, oartu gira eta ez bakarrik guk, bainan hor ziren jurnalistak baita ere jende aniz etorri zen eskolegitik eta denak entzun dugu eta bereziki polizia eta jandarmen ahotik bazirela gauza bitxiak poporen desagerpen horren inguruan. Gerard Fabriez Baionako polizia judizialeko ikerketa burua zen popular desagertu zenean. Ez da ekintzarik zuzendu zehazki Jean-Louis Lageren bilatzeko aitortu zuen auzian. Lar komandoko elementu ahul gisa aurkeztu zuen. Jadanik galdegatu ote zenuen Lar, galdetu zion abokatuak? Ezetz, erantzun zion poliziak. Beraz ez dakizu ahulena zela. Poliziak dio popo ez zutela ezagutzen, baina gezurra da. 2 hilabete lehenago atxilotu baitzuten eta galdekatu, gogora ekarri du Tiotie Etxebestek. Jadanik atxilotua izan bazuten, zergatik erran zuten ez zutela ezagutzen. Hori da ikako kideak ulertzen ez dutena. Auzi hortik ateratu gira, kondenatu izan gira, hori horretarazi behar da, baina ez gira arrapostu batekin ateratu, nuntzen popo, baina okerrago zen, gure dudak handitu, loditu direla auzi hortan. Beste bitxikeria baten inguruan dudak arkitu nahi izan zituzten auzi hartan. Leongo tiroketa baino egun batzuk berantago, agorilaren 27an, jendarmeak gorpu bat atseman zuten porgeko ondartzan. Leongoa kanpalekutik ez sobera urjun. Carbon Blanc-neko familia batek sekatzen zuen bere semia, desagertu zena, Pascal Dumont. Jandarmak beraz atsemaiten dute gorputz hori itsasoan, biztanda jana zen gorputza, itxusia, begiak kenduak, eta beraz joeten dira burraso horien ikustea, erranez atseman dugu zuen semia hilda, eta erran behar duzue zuen semia dela. Eta amak bereziki, aita ere, baina bereziki ama errandu, baina ez da gure semia. Sinatu behar duzue paper hori, erranez, bai gure semia da, eta gorputza atxikitzen dugu, eta hilegirat eramanen dugu. Eta burrasoak erraiten zuten ez, eta azkenian errandute baietz, eta presione asko bazen jandarmen aldetik, baita ere, justiziako jenden partetik. Gure semeak 15 urte zituen. Gorpu hori mutiko helduago batena zen. Alaber, gorpuak, 4 egun baino gehiago zeramatzan hilik amaren arabera. Guk jakin dugunean hori, ikusiz datuak eta lekuak beti Leoneko lekuen inguruan direla, gure aferaren inguruan, interesatu gira jakiteko zer zen egiazki afera hori. Izan gira burrasoan ikustea eta eskualdun batzuk izan dira, abokatu bat ere, eta bazen duda handi bat guretzat, behar ba afera bitxi hori bazuela zerbait lotua poporen kasuarekin. Eta beraz, burrasoak ez zuten analizak egiten ahal, justiziak ez zuten analiz famatu ADN horiek egin nahi, eta egun batez, ikako erakundea deliberatu du joan behar zela gorputz hori ikustea, ezur bat hartzea eta guberak analizak egitea, ADN-en analizak egitea. 2003ko urtean eta abenduan ikak egin zuen ekintza hori. Zoritxarrez hartu ginuen ezurra, ez zuen mitzatzen, erran nahi dut ADN analizak ez ziren ez zuten dena deus emaiten, beraz hortan gira, baina jakin behar da, gau hortan, beraz, bortxaz sartu ginen hilerian eta hartu ginuen ezur hori, eta biharramunean, beraz, argi zen, zerbait gertatu zela hileri hortan, eta prentsa etorri zen, poliziak, baita ere justiziako gizonak, eta hor,
prokurado ordea erantzuen medioen aintzinean, ez zela ezer anormala gertatu, ezurrik ez zela hartua izan, eta guk izan gira, eta guk hor gira erraiteko, guk ukan dugula gure eskutan ezur bat analizak egin ditugula ezur horren inguruan. Zergatik gezurra botatu du denen aintzinean. Zergatik gezur bat gehiago. Guk ikako militantea asumitzen dugu ekintza mota hori ikusiz ere berezia dela eta jakinez jende batzuk eta gure arteko jende batzuk izaiten aldira ere txokatuak, baina egiari zor dugu. Eta hortakotz errepikatzen dut eginen dugula egin behar dena, egia jakiteko poporen kasuaren inguruan. Desagertu indute ezin jakin nora, josan bezala ustel itxasora. Moi, je resterai toujours avec qu'est-ce qui s'est passé, ça c'est sûr, et tout le monde se posera la question, je pense, encore longtemps, à moins qu'un jour, on découvre dans les archives de la gendarmerie un semblant ou de la police judiciaire, un semblant d'explication, mais c'est certain que ça restera l'une des énigmes de toute l'histoire d'Ipar-et-Tarak, et l'une des énigmes du Pays basque. Il y a une personne qui pourrait certainement en dire un peu plus long, malgré qu'à l'époque il ne s'occupait pas de l'affaire, il ne s'était pas occupé de l'affaire des Léons, c'est le capitaine Sens, enfin le commandant Sens maintenant, mais qui à l'époque était capitaine, et qui a été celui qui a été pris la tête de la fameuse petite cellule basque que la gendarmerie avait montée, et qui était basé à Pau et qui s'occupait uniquement d'Ipar-et-Tarak. Il doit savoir des choses et il pourrait, je ne pense pas qu'il sache qu'est-ce qu'il est devenu, ça c'est certain, hein, mais au moins avoir un éclairage quelconque sur la disparition de Popo. Desagertu induten ezin jakin nora, josan bezala ustel itxasora. Gure esperantza duk lagunen ondora, haiekin batek hartzen baitaugu gogora. Gure esperantza duk lagunen ondora, haiekin batek hartzen baitaugu gogora. Frantzia demokrata, Frantzia handia,